Lehen ere esan dugu, hainbat taldetan aritu eta gero, Madeleine, Bizaldi, Grises, norberak bere bidea ere egin behar duela, eta egia esan, bere ezaugarrietako bat bada, beti bestei laguntzeko prest dagoela, eta anaitasun horretaz ere arituko gara, baina oraingoan, berak bere barrukoak ere idatzi, kantatu, dantzatu, ze berak makil bati baino, makil askori ematen dio, Gartxotun Zain, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere helburu horrekin, ez da, sortu zenuen zuk nolabait ere 2018 Gau izeneko proiektua. Bai, betikoa, ez? Beti aipatzen den musikaz nahiko inguratuta nabiela unibertsitate garaitatik, badira ja 15 urte, sartu geare, bai. Bai, kazetaritza ikasi zenuen, baina... Ikasio... Bai, hori irakurri dizut, kazetaritzatik baino gehiago, balio izan zizula hain zuzen ere, ez? Musikarako zaletasun hori... Eta zaletasun hori garatu dut, normala den bezala talde formatuan, talde askotan ibili naiz eta nabil, baina 2018an, eta esango nuke pandemia eta leheno aipatu dezun Zakurrarekin egindako bertsioiek izan zuten ere, nola esan, bai, feedbackaren ondorioz esan nuen. Jo, nik beste taldetan asko sortzen dut eta badaukagoa nire abestiak egiteko, ez? Etxeko zutondoan egiten diren horiek, eta gainera orain arte jantzi ez dizkiodan beste jantzi batzu jartzeko, ez? Beste disiplinekin eta, bueno, ez da erresa, baina egia... Zuk aipatu duzu, eta nik ere erditxantxetan esan dizut hasieran, eta irudi batzuk ere ikusiko ditugu, gehientsuenok alaxe ezagutuko zintuzelako, ez da, txakurraren burua hortxe gainean jarrita zen eukala, eta hori zer da, izkutatzeko trikimailu bat badelako, edo azken finean norrari den kantuan baino, zer esaten ari den garrantzi gehiago izan dezan? Bai, nik uste izkutatzeko ez dela zen, nik ez daukate zer izkutatzeko, batzutan umore puntu bat gustatzen zait, eta gauzak serio hartzea, batez ere sentimenduak, baino ematea beste humorezko bideo bat, eta hizkuntzatik ere bai. Orduan, gehiago zan separatzeko, aritzen naiz Madeleinen, aritzen naiz Grisesen, ikusteko, hau da, Zakurra. Ez dakit, beste hizkuntzatan gustoko dituen abestiak, euskerara ekarri nahi dituen, ez dakit, gitarrarekin ere ez duen beste munduko ezer egiten, gehiago zen euskera lehen lerroratzea, hori eren ere helburu handienetariko bada, eta bertsio hauek, hortan lagundu zuten pandemiaren itxitasun horretan gainera egunero bat egin eta oso produktiboa izan nintzen. Badakit gainera Txakurrarena erdi kasualitatea izan zela, ze holtzara bakarka igo zinen lehenengo aldian inauteriak ziren, eta Txakurrez mozorrotuta zendelako, Txakur mozorrarekin geratu zinen, baina uste dut destinuak edo, baina ongi aukeratutako mozorroa dela. Ze ezin deituko zaitut Txakur, badakigu horrek konotazio txarra daukalako, baina Txakurretaz bai esaten da gizonaren edo laguniko berenak izaten dut. Eta uste dut laguntasunak eta laguntasunaz duzun kontzeptuak bai zutaz asko esaten duela, ezta? Ze hori denek azpimarratzen dute. Besteari beti laguntzeko prestatu. Bai, orain oso pilpilan jarri den esaldi bat ere bada bakarrik ezin da, eta ados nago, baina bai, nik ez dakiz zergatik gainbalio bat ikusten diot beste norbaitekin egiten den horri ez. Gainbalio bat ikusten diot zure bizitza perspektiba antzekoa daukan norbaitekin partekatzea bizitza eta sorkuntzan modu berean, ez? Ni zorionez duela 15 urtetatik izugarrizko jende ona eta talentuna daukat inguruan, eta nik ematen diet, beraiek ematen diat eta hartu eman bada, ez? Harremana hori da. Eta anai deitzen dituzu danak, anai, arreba, sare sozialetan alaxe, danak anaitzat hartzen dituzu. Hala dira, arreba badaukat eta izugarri maitet, ez ditxu baino, bai, baditut beste anai arreba, ez dakit, maila ontakoak eta bizibidea ere pixkat espresiotik ikusten dutenak, ez? Eta zentzua aurkitzen dutenak. Atzera egin dugu, esan duzuzu, konfinamendu garaian eta, baina gurera oraingora etorriko gara, eta hain zuzen ere berrienera, ez? Oraintxe estrenatu berri duzulako. Esatera Joan, abesti bat edo bideo bat murru batetaz ari gara, eta azken finean, zure kasuan biak ere nahasten direlako, ez? Ze esan bezala, artearen mugak apurtu nahi dituzu, eta musika bai da jatorria, helmuga ere bai segurazki, baina bidean beste disiplina batzuk ere uztartzen dituzu, ez? Eta argazki gintza, bideo gintza, eta horregatik abesti bakoitzare gintza, orain propio egindako bideo bat ere osatu ditu, ez? Bai, hori da. Nik esango nuke nire oinarrizkona sentitzen duten horren transmisioa dela. Horrek ematen dit gainera kokapena mundu hontan, ez? Konpartitze horrek. Sentitzen den horri forma bat eman eta ez dakit, halako sentimenduen biografia bat osatzea bezala. Eta proiektu berri honekin, bai, bidean Jaiotz Osa eta Xabier Mujika, Osa eta Mujika konpainiako bi altxor ezagutu ditut.
Eta pixkat hor ere, alako akzidente epiko bat izan zen, beraiek eskatu zidaten irratian txakurren bersioak egiteatik, hor ikusi ninduten eta ezagutu, beraien antzezlanerako pare bat abesti itera. Hor sortu zen laguntasuna, eta banik esanen, haizuta zuen ere proiektuan lagunduko dira zuen talentu hori pixkat... Hartu eta jaso ez da. Hori da, leheno esandakoa. Eta bueno, ez dakat hitzik, Jaiotz eta Xabik niri eman diatena baloratzeko. Erakutsi dizute dantza. Eta ikusten dugu, bueno, eta horrek ere badauka meritua, kantatzeak ere bai, ez dut esango, baina hola dantzan egiteak ere... Esango dizut, aste honetan bromak egon dira, azken bideo honetan profesionala zein den, ez da hain argi ikusten.